Badakit aspaldian behar zineztela Euskaraldia entzat, baina lutzen zait hala ere gaur hemen zuek denak ikusteria martxan jartzeko. Elkarlan eta Euskal Konfederazioaren izenean amets baituzau. Izatere eskuzartak baita ere batzordeetako kidetza ariketa sozialean parte hartuko baitute. Bali baditugu duda batzuk nola jokatu behar dugun, zuen horrekin, zer den hori ere esplikatu beharko duzuen. Ez da ahalgerik izan beharko. Beraz, bihartik goiti, txapa txiki. Arratsaldeon guztioi, Pantxikek bere aurkezpenean esan du Euskaraldiak elkartu egin gaituela. Eta helburu hori ipini genion, Euskaraldiari orain dela urtebete lanean hasi ginenean. Gaur hemen dagoen irudi hau aurretik etzen inoiz gertatu, gaur posible da eta Euskarak egin du posible. Euskarak ez digu ezer kentzen. Euskarak aberastu egiten gaitu eta Euskarak batu egiten gaitu. Iparraldeko eta hegoaldeko euskaldunok elkartu gaitu ekimen honetan, herri aginteak eta gizarte elkarteak batu ditu ekimen honetan eta gonbite bat egin dio. Gonbite kolosal bat euskaldunok osatzen dugun komunitate horri. Eta ia 200.000 pertsonek eman dute pausua eta adierazten dute beren borondatea euskara gehiago erabiltzeko. Asko da Euskaraldiak lortu duena eta seguru nago abenduan 3 bitartean aurrean dauzkagun 11 egun hauetan gehiago lortuko duela. Eskerrik asko.